Mila biztanletik gora dituzten herrietan izango dira aldaketan nabarmenenak. Lehen, 3.500 biztanletik gorako hirietan ezarritako baldintzak, orain 1.000tik gorakoetan ezarriko dira. Zehazki, iparraldeko beste 25 herritan. Tartean, Ezpeletan. Graxi Florantzek azken egunak ditu herriko etxean. 25 urte zegonda bertan, azken 8 urteak auzapez. 12 emakume baino ez dira Ipar Euskal Herriko udaletako buru. Lapordin gehiago, nik uste. Baina, aterako dira, gu hemen adibidez Ezpeletan, hemeretzi hautetsi behar dira kontseilu bat osatzeko. Beraz, zerrendaburua izanez gizon bat, izanen dira 10 gizon eta 9 emazte. Pozik hartu du parekidetasunaren bete beharra. Ez duten zuten halako kontradirenik edo, ez? Untxa hartua da nik uste gai hori. Baina parekidetasunaz gain berrikuntza gehiagorekin datoz udal hauteskundeak. Besteak beste, herriko etxeetako hautetxiez gain, herri eta hiri elkargoen ordezkariak hautatu beharko baitira. Orain arte, hautetxiek aukeratzen zituzten. Datorren astean egingo da udal hauteskundeen lehen itzulia eta lehia estua espero da besteak beste Baionan. Azken inkesten arabera, ikusteke dago Lapurdiko hiriburuko herriko etxea azkenean eskuinoren edo ezkerraren esku geratuko den. Lehia estua espero da baita ere Biarritzen Max Brisson UNP eta hautagai zentristaren artean. Bertan halaber, eskuin muturreko fronte nazionala aurkeztuko da lehen aldiz. Biarritzen baino ez du lortu zerrenda ateratzea Ipar Euskal Herrian.